Beharrezkoa da, udalbatzarra kompromiso zehatzak hartu behar ditu eta tarifa bakarren aldeko puztua ezin dira adiazpen utzak izan. Benetako kompromisoa beharrezkoa da. Horreatik, aurkestuen dugu proposamen hau. Bilbotar guztien zat beharrezkoa da metroko, metroko linea. Baina garantizua da, bidai bakarra egiten duenak, behin bakarrik ordaintzea. Goan egia izatea eta metroko irugarren linea martzan jartzea. Izan ere, beti esaten dute martzen jarriko dutela atuzkundeak daudenean. Horrek bi aldiz egin zuten, maiatzean eta azaroan. Atuzkundeak baino aste batzuk lehenago. Hori bilbotarren ilosarekin jolastea da.